Txalapartaren kolpe bakoitzean, hitz bakoitzean, lanabesetan, jantzkeran, soinu bakoitzean, irrintzi bakoitzean, egongo da gure zati bat. Erdialdean ez da beti erreza izan, baina horregatik harrotzen hau nire hitzak zure ahoan entzutea. Xuxurlatu genituen hitzak eta denbora luzean isildu genitunak ere, gaur lau haizetara oihukatu dezakezue. Harro sentitu gure lurraz, harro erdialdeaz. Hemen duzue lekukoa, zaindu, babestu eta ez ahaztu. Heldu zaizue ordua. Gure seme